Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Entzuleok, beste behin bakatoz Eusko ikaskuntzak bideratutako saio honetara, saio eder honetara segaitik ez. Batez be gonbidatuak aitik, dinogu hori, eta bertora ekarten deuzku ezan gaiak aitik. Hilabeteko lehenengo eguaztenak eta azkenengo eguaztenak heldu egiten dira. Eta badakizu egun horretan azurma mintzen ditugula hemen Eusko ikaskuntzak bideratutako gaiak. Gaur ez da gitxiago izango. Eta gainera hilabetea amaieran, urrengo hilabeteari begira parauko gara. Hemen Bilbon geratuko gara, abenduaren 2, 3 eta 4 badaukagulako nondik ibili. Eta gaur bere ona estudioetara urreratu jaku gonbidaturik 3 dira gainera baten lekuan. Gorka Bueno batetik Euskal Herriko Unibertsitateko Elektronika eta Telekomunikazio sailetik. Ondo etorri Gorka. Eskerrik asko. Mas abokatuak Juan Luis Moraguez. Ondo etorri zelanzagoz Juan Luis. Oso ondo. Eta Iker Maguregi Azpiri hau ez da barria mugikortasunaren aditua. Ondo etorri zeuri be. Berdin, zueri. Mila esker, onaxe urreratzea gaitik eta uinen bidez, informazioa plazaratzeko prest egotea gaitik. Gaira joko dugu berehala. Gaia hauxe da, bai iraunkortasunerako berrikuntzaren kaleidoskopioa. Izenburu honetako ekitaldiak izango ditugu, esaten izan dugun moduan, abenduan eta hemen Bilbon abenduaren 2, 3 eta 4 nazioarteko islariak be izango dira, eta hauxe ezagutu gurako geunke. Baina nik uste honentsuena eta entzuleak apur bat girotzeko aurkezpena egin beharko geunkela. Gorka Bueno, esaten izan dugu Gorka zuk zeuk Euskal Herriko Unibertsitatean egiten duzu lan, baina zehatz esateko moduan zara zertan zabiltzan? Telekomunikazioetan doktorea naiz, Bilboko Ingenieritza Eskolan egiten dut lan, irakasle moduan, eta azken urteotan nire ibilbide akademikoa energia fotovoltaikoaren arloan egin dut ikerketa lana. Energia fotovoltaikoa. Eta zergaitik nago hemen? Nagusiki oso kezkatuta nagoelako energia arloan gertatzen ari denarekin. Nik uste dut energia arloan egoera larrian gaudela, eta, azken urte hauetan, energiarekin lotutako gai orokorragoak ikertzeari ekin diot. Adibidez, berriztagarrien potentzialtasuna Euskal Herrian, energia politika, eta, arlo honetan sor daitezkeen arazoak. Eta honekin lotuta, oso guztiz bat nator Eusko ikaskuntzak jarraitu duen lan ildoarekin azken urte hauetan. Eskerrik asko zuri Gorka, eta orain Juan Luis egana goaz. Abokatua da, Juan Luis. Bai, ez baina buruagaz. Bai, abokatua naiz, bai, abokatua. Beti problemaen artean sartuta, bai. Bai, beti dago zarazoak, ez da? Bai. Eta zuk ze ikusi daukazu orain Eusko ikaskuntzak dakarren proiektu honegaz? Beti problematan da ibili eskero, irtenbideren bila, ez? Eta orduan Eusko ikaskuntza oso jende interesgarria dagoela, jende asko gainera, eta hor bildu egiten garela aber zer nolako irtenbideak eta bilatzen ditugun, ez? Eta hori da gure elkartzeko gugua, ez? Hori da, esaten izan dugu, mas abokatuetan egiten duzula lan, ezta? Bai, hala da, bai, hor abokatu asko gaude, eta bai, energia eta inguru giroa eta urbanismo delakoa eta hortaz ari gara, bai. Arlo horretan batez be. Bai. Ondo, Iker Maguregi da gure 3. gonbidatua, mugikortasunaz berbetan gainera, baina gogoratu iguzu apur bat, zetan egiten duzun lan mesedez? Nire, ibilbidea, nolabait esateko, azkenengo urteetan izan da, aportxo bat mugikortasun eta garraioaren esparruan ardura edo kezka izanik, bide berriak eta proiektu edo osagaiak biren, hau da, garraio publikoari osagaiak biren zerbitzu berriak bultzatu edo aztertu nahirik ibili izan naiz. Eta hori lotuta, nolabait azkenengo urteetan Eusko ikaskuntzak eraman duen jarduera
pixkata txiki eta beraiekin egindako harremanen ondorioz, azkenengo urte honetan eskariaren kudeaketa deritzon, mugikortasun eskariaren kudeaketa deritzon hitzarmen foroa jarri dugu abian, Eusko Ikaskuntzaren babespean, nolabait. Hori eta gehiago, baina hori zeu zer aitatzekotan, dana ezin dugulako hemen labur bildu. Guazen harira, bai berrikuntza iraunkorrerako kaleidoskopioa, hau hirurentzako galderea da. Zeuek zelan definiduko zeunkie, Gorka, zeukan dikaziko gara baderitzezu? Eta nik azalduko dut derra da energia panelaren helburuak. Nik nagusiki bi helburu ikusten ditut. Lehenengoa esango nuke energia krisiaren berri ematea dala. Lehen esan dodanez, egoera larrian gaude eta kezka hori plazaratu nahi dugu gizartean. Eta beste alde batetik, proposamenak gizarteratu nahi dugu, plazaratu nahi dugu. Guk pentsatzen duguna azken batean eskuartean daukaguna pizka bat orokorragoa dala. Zentzu horretan esan genezake iraunkortasun krisia daukagula. Iraunkortasuna dela benetako gakoa, eta Eusko Ikaskuntzak azken urte hauetan proposamen batzuk plazaratu ditu horri aurre egiteko. Eta energia arloan adibidez bereziki dokumentetan esatena karbono batzuko ekonomiarantz abiatu behar dugula. Eta esan dugunez Eusko Ikaskuntzak jada proposamen batzuk egin ditu energia eskaeraren gestiorako, energia berriztagarriak bultzatzeko, sorkuntza banatua edo baterako sorkuntza bultzatzeko. Hauetako neurri batzuk administrazioak jada martxan jarri ditu, baina guk uste dugu beste batzuetan oraindik gehiago bultzatu behar dugula. Geure kritika zentzu horretan eraikitzailea da. Guk aurrera egin nahi dugu. Eta nik ideia batzuk azpimarratuko nituzke. Ni ingeniaria naiz eta hala ere nik pentsatzen dut teknologia naiz eta oso garrantzitsua izan, teknologiak ez gaitu salbatuko. Teknologia beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Energia arloan aurrean daukagun iraunkortasun krisiari aurre egiteko benetan behar duguna da energia eta energia konsumoa pentsatzeko beste era bat gizartean. Eta horretarako berrikuntza eta lidergo soziala oso garrantzitsuak dira, eta hori da momentu honetan gizartean plazaratu nahi dugun kezka. Bai, eskerrik asko Gorka, guazen orain Juan Luis egana. Juan Luis, pentsakor zagoz? Bai, iraunkortasuna dela eta ez dela, zuke hasieran egin duzun galdera buruz. Bai, guretzako Eusko Ikaskuntzan aspaldi orain dela 5 urte hasi ginela pentsatzen zeinek zirela gerora begira dauzkagun erronkak eta bidiak, ez? Eta benetan oso lan polita egin genula, 300 pertsona inguru edo parte hartu egin zutela, eta han bai energiaren arazoak ero argia agertu zitzaizkigun, bestaldetik ere ekonomia problematikak eta nola modelo agortuta edo agortutzatero ematen zala, agertzen zala. Garai hartan ere ekonomizistak ero esan ziguten ginela, baina ala sortatu zitzaigun gure azterketetan da. Eta gero begiatu zer gertatu den. Eta gero bestaldetik ere klima aldaketa ere nahiko eta inguru giroa ere kezkagarri iruditu zitzaigun. Eta gu gainera Eusko Ikaskuntzan kultura mailan ari garelez, pentsatu hori ere kultura da. Problema guzti horien erantzunak, zegatako erantzunak gero sozialki eman behar digun hori kultura da. Eta beraz guri dagokigu. Eta jarraitu egin behar dugula horretaz. Eta horretik pentsatu egin dugu hemen gure bidea jorratu behar dugula. Eta horretik gure programari deitu genion berezko
aurrerapen iraunkortasuna, ez? Aurrera jarraitzen behar dugula, hori argi dago, iraun behar dugula, gure semeak eta gure semearen seme eta alabak, ez? Jarraitu behar dutela eta guk gure bide berezia harrapatu behar dugula, ez? Klima aldaketa, ekonomia barriarentzako tresna barritzaileak, mugikortasun eskariaren kudeaketa, energia, sistema dinamika eta gizarte arloan erabilitako sistema dinamika. Honexek dira hemen landuko diren arloak. Iker, zeuganagoaz orain, hemen bitartean mugikortasun eskariaren kudeaketa agertzen da, atarian egin deutzazu referentzia gainera. Neraren inguruan izan daitezkene, xehetasunez gain, esan daiteke oroar jardunaldiak plantatu direla apurtxo bat kanpoan, esan nahi dut beste herrialde batzuetan eta oroar, mundu zabalean dauden joerak eta ikusten ditugun gauza interesgarriak zubilan bat egitea nahi izan dugu eta horregaitik programa eskuartean duen orok ikusiko du ditugun islariak gehienak kanpotarra direla, ezta? Bai, nazio arteko gonbidatu asko, ez da, 20 bat behintzat bai. Hori da. Eta beste ataletaz akaso hemen dauden islariak edo hemen ditugunak hobeto azalduko luketen arren, niri dagokidanez mugikortasuna esparruan, 3 zatitan banatu ditugu jardunaldi hauek, ez? Batetikan, mugikortasun eskariaren kudeaketa, hau da automobilari eta nolabait azpiegitura soluzio moduan baino beste erabatera mugikortasunari aurre egiteko sistemen estudioa edo azalpena izango genuke, gero bestetikan lurralde antolaketa eta hirigintzak duen pisua mugikortasunean, ez? Eta automobilaren dependentzian horren gaia ere tratatuko genuke, eta azkenik bitartekari ekonomikoek, nahita nahi ez, ordainsariek eta gaur egun Londresen eta hainbat hiriburutan egiten ari diren hainbat ekimenek, interesa pizten dute, nahita nahi ez, garraio moduen arteko oreka bat sustatze aldera eta herrian eta hiriburuetan, bizikalitatea eta nolabait garraio eta pertsonen arteko konbibentzia hobetze aldera, ezta? Hori da pizkatxo bat, bi hitzetan esan da jardunaldi horietan aztertuko dena, ezta? Nazio artea aitatu dugu, nazio arteko gonbidatuak hemen Bizkaiko hiriburuan izango dira. Iker, esate baterako zeuek, nora begiratzen duzue mugikortasunaz berba egiterakoan, nondik ikasi beharko geunke? Nik uste dut ikasgaiak desberdina dira herrialde desberdinetan, ez? Eta kanpora begiratzeaz gainera nik uste dut hemen gauza asko egiten ari direla, ez? Gauza asko egiten ari dira, akaso ez dute oihartzun handirik, baina lan handia egiten ari da hainbat esparrutan, batez ere gizarte lanetan, ez? Badirela mugikortasun planak eta badirela hainbat garraioen ingurukoak. Nahita nahi ez, ala ere, horiek epe motzera baino luzera ikusten dira, eta ez dira oso fizikoak, ez, ikusteko. Baina zure galderari erantzunez, nahita nahi ez, badira Britania Handia edo Suiza edo Holanda eta horiek badira herrialde batzuk Europan, gauza asko berritzaileak probatu eta sartu dituztenak, ez? Eta hor badago nahita nahi ez ibilbide bat, oraindik egiteko daukaguna eta kasuan hemen ardurak ere pixkat denon artean hartzekoak mugikortasunari dagokionez, ezta? Juan Luis eta Gorka eta Juan Luis, zeuentzako garrantzitsua da nazio arteko gonbidatuak eukitea, honek kontrastea dakar? Bai, gure kasuan adibidez energia panelean kanpotik pertsona bat ekarri dugu eta uste dugu bere ekarpen oso interesgarria izango dela. Panelean, esan dudan islari interesgarriak dauzkagu, eta lehenengoa Daniel Lertz
Estatu Batuetako Post Carbon Cities institutuko ikertzailea izango da. Eta, bueno, Daniel Lertzi eskatu diogu Portlango ekimenari buruz hitz egiteko. Horretara behar bada azaldu behar dugu pizka bat Portlanen zer gertatzen ari den. Portland 2 milioi biztanleko gune metropolitanoa da, Estatu Batuetan, Oregon estatuan, gitxi gora bera Euskal Herrikoaren tamainaren antzekoa, eta bueno, dakizuenez, Estatu Batuek ez zuten sinatu Kiotoko protokoloa. Estatu Batuak Kiotoko protokolotik kanpo daude, eta, bueno, gero Bush presidentearen administrazioa ez du protokoloa onartu. Zentzu horretan, bueno, Amerikak ofizialki ez du estatu mailan ez du onartzen, bueno, energia konsumoa eta CO2 isurketak gutxitzea. Baina Estatu Batuetan zer gertatzen ari den? Maila lokalean gizarteak hartu du ekimena protokoloaren helburuak betetzeko leku askotan. Eta adibidez, Portlango kasua adibide argi bat da. Orain dela urte batzuk, Portland hirian, gizarte mailan, plan estrategiko bat lantzen hasi ziren helburu zehatz batzuekin. Eta, bueno, nagusia hauxe zen, 25 urtetan erregai fosilen konsumoa erdira jaistea. Eta, bueno, horretarako ikuspegi integratu bat landu zuten. Ez bakarrik, bueno, teknologiaren arloan, baizik eta, bueno, beste arlo askotan ere. Adibidez, bueno, lurralde antolamenduan, bueno, landu dituzte proposamen batzuk, oso garrantzitsua ikusten dute lidergo soziala, garapen iraunkorra, energiaren efizientzia, garapen ekonomiko iraunkorra, eta bar. Eta, bueno, zentzu horretan pentsatzen dugu Portlanen gertatzen ari dena oso interesgarria eta oso erreferentzia interesgarria izan daitekeela, bueno, hemen Euskal Herrian antzeko ekimenak maila lokalean martxan jartzeko. Hemen ez daukagu estatu eskuduntzarik, baina, bueno, beste gauza asko egin daitezke eta, bueno, pentsatzen dugu, bueno, iniziatiba hori erreferentziakoa dela. Baina, hala ere, bueno, Daniel Lertzi ez da izango hizlari bakarra, eta nik behar bada beste bi pertsona batzuk azpimarratuko nituzke. Alde batetik daukagu Roberto Bermejo, EHUko irakaslea, iraunkortasunean eta energian aditua, eta beste alde batetik daukagu Juanjo Gabina, energia arloan ere aditua, bueno, oso persona interesgarria eta oso argia, eta, bueno, gainera militante sutsua da Eusko Ikaskuntzan, eta, bueno, berak ere bere ikuspegia eskainiko digu. Eta planteamendu hauek kontrastatu nahi ditugu, bueno, hemengo administrazioen politikekin, eta horrezagaitik, bueno, beste ikuspegi batzuk ekarri ditugu panelera. Alde batetik, Jacinto Lobo izango dugu gure artean, Jacinto Lobo Bizkaia Energia konpainiaren zuzendaria da, hau da, bueno, Boroan dagoen ziklo kombinatuko zentrala daukan konpainia, eta, bueno, Jacinto hori eskatu diogu hemengo energia sektorearen ikuspegia eskaintzea. Industria, bueno, eragile oso garrantzitsua da arlo honetan, eta, bueno, bere ikuspegia jasoko dugu Jacinto Loboren bidez. Eta beste alde batetik ere, bueno, estatuko eta hemengo administrazioen ikuspegia jasoko dugu energia arloan administrazioen ordezkarien bidez. Eta horretarako, bueno, beste hizlari batzuk dauzkagu, adibidez Jose Ignacio Ormaetxe, Euskal Energia Erakundearen zuzendaria, Espainiaren aldetik Jaume Margarit izango dugu gure artean, Idaeren energia berriztagarrien zuzendaria, eta Kataluniatik Joan Esteve eta Albert Casanova ekarri ditugu, bueno, Katalunian arlo honetan egiten ari dena azaltzeko. Hemen ekonomia eta energia lotzen izan doguz lehen, eskutik datozelako azken baten ez da,
Juan Luis, orain estadu eskuduntzak aitatzen izan deuzkuz, ez eta izan dezulean arazoetan sartuta zabiltzela beti abogaduak, arazoak egon dagozalako. Jala da, bai, arazoak eta latzak gainera, ez? Bai, gu orain ekonomia eta irten bide berriak topa alizateko edo bilatzeko kontaktuan jarri gara Europa mailan edo nazioartean beltzat ezagunak diren sistema dinamika de sistemas edo sistema dinamika teorikoekin da teoriko praktikoekin eta hor zientifilari zera gizona gero ari direla aspalditik diarduten batez ere fizikatik gero hasita planteamendu berri eta ezberdinak gero ekartzen dizkigutela, ez? Ze beti sistema simpleak gero deitzen dugula, sistema linealak ari garela aztertzen, eta benetan hau kaos antzeko sistema daukagula. Faktore askoen artean dauden interakzioak edo sortzen direla errealitateak eta nola neurtzen dira, nola funtzionatzen duten, nola neurtu lehiken fenomeno guzti hori aspalditik jende asko dabilela azterketetan, ez? Aurregaitik ekarri dugu dozena bat edo. Bai. Zientzi gizonak eta aztertzeko eta bi saio ezberdinetan, bata ekonomia mailaz eta sozial mailaz ero arituko direnak. Eta nik uste oso gauza berria izango dela eta interesgarria. Egitaragoa zabala da, izen guztiak ez ditugu aitatuko, batan bat kanpo itxiko geunkelako, baina esan behar duguna da, hau abenduan egingo dela, abenduaren 2, 3 eta 4, ezta? Eta bertara urreratu gura dagoenak, antxe aukiko dagoela, hau informazio guzti hau. Egitaragoan esaten izan dugu, Iker zuke behintzat emongo duzu berbaldia, ezta? Iker Magureik eskeniko dau, aldaketa txuren bat begon leiteke, Jose Feliz Basuzabal irakurri dugu hemen egitaragoan, berbaldi hori aurrera doala, seguru beste guztien moduan, ez da, Iker? Bai, zaiatuko gara bentzat, aurrera ematen ez da. Bai. Eta, bueno, pues, itzaldia gehien bat, Eusko Ikaskuntzaren baitan, mugikortasun eskariaren kudeaketa hitzarmen foroa, deritzona egin dugu, landu dugu urte honetan zehar, eta bueno, pues gure asmoa da, hori pixkat aurkeztea, ez? Aurkeztea eta esplikatzea zer dan, ez? Pixkat horretan, lantalde bat egonda, urte guzti honetan, 25 pertsonatako goi teknikariero garraio eta mugikortasun mundu honetan dabiltzan goi teknikari batzuekin egin dugu lana. Eta pixkat izena edo izenburua pixkat komplexua bada ere, bi ataletan banatuta ulertzen denez. Mugikortasun eskalaren kudeaketa, nolabait esateko, eredu berri bada, garraioaren baitan ikuspegi desberdin bat egiten duena, hau da, kalteak gutxitze aldera, nahita nahi ez oferta edo eskaria, oferta, baino eskariari begiratzen zaio gehiago, eskaintza baino eskariari begiratzen zaio, eta horren baitan nahi izan dugu oinarri batzuk finkatu, erizpidatzuk definitu, eta azken finean ekimen batzuk ekimen batzuk zehazteaz gain, horiek bultzatzeko hitzarmen foroa deritzon formula edo instrumentua erabili, nahita nahi ez, berauek bultzatzeko jende eta agente, hau da garraioaren baitan dauden hainbat aktoreen parte hartzea eta uztartzea beharko litzatekelako, ez? Orduan, pixkatxo bat hori da orientazio, ez? Apurtxo bat jendea batu, ideia berri edo nolabait akaso bultzada bat beharko luken eredu baten inguruan eztabaidatzeaz gain, proiektu batzuk garatzeko asmotan, ez da? Egitaragoak dino, berbaldiak egongo dirala, ez da ordutegia zehaztuta dago, goizeko 8:00 lehengo egunean emongoiako hasierea, eta arratsaldera arte, bakoitzak bere berbaldia, baina garrantzitsua da, berbaldi honen artean, Gorka, berbaldiak zeuen artean egingo dituzuela, bertara aurreratzen diranen artean, eta horrez ganera, berbaldiarekin batera World Cafe, konta eguzu apur batia, zelan,
zelan egituratu duzuen hau. Bai, bueno, argi dago, nazioarteko jendeak gauza oso interesgarriak esateko dauzkala, baina beste alde batetik geure artean ekimen horiek eztabaidatzea eta, bueno, ideia horiek Euskal Herriko egoerara egokitu behar dugu eta zentzu horretan, bueno, une zabalak egongo dira, eztabaidarako, kolokiorako, mahai inguruetan eta bar. Eta horrekin lotuta Gor Kafe moduko ekimena ere burutuko da, baina horri buruz berba da Juan Luisek daki nik baino beto nola antolatzen den. Juan Luis kontatzeko prest dago ba? Bai, argi dago. Parte hartzeko oso bide interesgarri esaten da. Azken batean 12 mai edo egokitu egiten direla, mai bakoitzean gai batez eztabaidatu egiten da eta ordu erdi batez gutxi gora bera. Mai bakoitzean gainera ponente bat egongo da. Osea, ponentek ere parte hartuko dute eta beraiek gure dabe jendearekin harremanen zuzenean egotia, jendearen kezkak eta entzutea eta erantzun ahal izatea, baina tertulian moduan. Ordu erdi batez eztabaidatu ezkero, gero gelditu egiten da zera debatea eta mai bakoitzetik partaide guztiak alde egiten dutela beste mai batzutara joanez eta mai bakoitzean orduan jende berriarekin hornitzen da. Beraz, jarraitu egiten da debatea, baina jende berriarekin, beste ordu erdi batez, eta honela egiten, 4-5 bideak aldatu egiten du, arratsaldean zehar, mai bakoitzetik, beraz, gai bakoitzatik, 25, 30 persona inguru, ero, parte eztabaidatu egiten dutela, eta bakoitzak ere, 4-5 gaietaz aritzen da. Zeran igartzen den, abogatu dela, Ez pentsa. Iker, zuk lehen txostenak etatzen izan dozuz, lan bat eginda daukazue, talde lanean lana eginda daukazue. Hau, guzti hau, uste dut, hor, Gor Kafe horretan jorratuko dela, analizatuko dela, ondorio batzuk atarako dirala, baina hau guzti hau jasota geratuko da, ezta? Zeuri itauntzen duzu, baina gaineranako entzako be izan daiteke. Zango dut, hemen berbaldi honetan lantzen den guztia, aukiko dugu eskuartean. Gero, zera, bueno, ez jardunaldiak bukatu eta gero, baizik eta jardunaldiak hasi baino lehen, ere badaukagulo pagina webean, badaukagula foro batzuk, ero martxan jarreta, eta materialak ere hor sortutako materialak eta hau bukatu eta gero mantendu egingo dugula, bai pagina webean material guztia ponentziak eta agian grabaketak, segun zelan ateratzen den, ezagiz publikazioaren bat edo egingo dugun. Beste alde batetik, jardunaldi hauek Eusko Ikaskuntzako jardueraren barruan sartzen direla, eta zentzu horretan, Eusko Ikaskuntza barruan jarraipena izango dute, bazkideen eta jendearen lanarekin, ezta? Hori da. 3 egun izango direla, egun bakoitzean 2 panel paraleloki egingo direla, eta beraz 6 panel izango ditugula, eta lehengo egunean kanbio klimatiko alde batetik eta ekonomiaz arituko gara, bide batez aldameneko gela batean, bigarren egunean mugikortasun eskariaren kudeaketaz arituko gara, eta dinamika de sistemas gizarte arloan kokatuta arituko gara batera, eta 3. egunean energia da mugikortasunaren eskariaren kudeaketaz arituko garela. Beraz, oso aukera asko daudela parte hartzeko, bai ekonomia, bai sozial, bai teknika aldetik parte hartzeko. Hori da, esaten izan dugun moduan, abenduaren 2, 3 eta 4, arlo guzti horrek jorratuko dira, klima aldaketa, ekonomia barriarentzako tresna barritzaileak, mugikortasun eskariaren kudeaketa, energia sistema dinamika eta gizarte arloan erabilitako sistema dinamika. Juan Luis, zuk ondo esan duzun moduan, gorka daukagu hemen berba egin gurean. Bai, beste alde batetik, esan behar dugu, asistentzia doakoa dela,
librea da, bueno, gizarte osoa gonbidatuta dago jardunaldetara joateko, baina noski lekuak mugatuak direnez, bueno, eskatzen dugu interesatuta daudenei bueno, erregistroa egiteko bueno, ja eginda dagoen web horrian bai.eusko-ikaskuntza.org/kaleidoskopioa. Eta, bueno, hiruroi eskerrik asko, Gorka, bueno, mila esker. Zuei. Zehaztasun guztiak aitzik, Juan Luis Moraguez, mila esker zari be. Eta Iker Maguregi. Eskerrik asko. Ondo izan, Berdin. alek ondoen bizi.